Ahoskera beti gertatzen dela, beti gertatzen da, ahozkoan. Gramatika, daiteke ez gertatzea. Buruan bai, zermaren buruan, baina iztunak esaten badu ez, eta zer moduz, edo buruz ikasketa osoa ez du gramatika beti erabiltzen. Baina ahoskera beti ez bezin gauza labur batean, ahoskera bat dago, ahoskera beti dago. Askatasuna hitz-hitzera da. Bale, zer aldatu duzu? Eten bat egin dut. Bale, etena, baino, aparte, esaldiek egiten dute hau, ezta? Hemen dago parte bat, mintzagaiak edo, ez? Zertaz hitz egingo duzun edo, agertzen da hemen? Beatriz, hitz-izen bat. Askatasuna hitz-izena da. Bestelako ez du volumenik hartzen. Osea, hemen oso importante da, kontraste, askatasun hitz-hitzera. Ez? Dana gauza honak. Baina... Askatasunak gauza asko esan nahi du. Gauza asko. Gauza asko esan nahi du. Bale. Graziela gutxitan jo nau. Oso da. Baina, jotzen nauenean, nik nahi nuke askatasun handia izan. Horra hitzen diot izen polita delako. Bale. Asko maite dudanean, ama deitzen diot. Ama hori importantea, Aspaldiko urteetan dagoen kartzela. Libertad. Venga, segi, venga. Vale, falta zaizu divertitzea, barre egitea, bai? Vale, oso ondo. Guztia eskatzen duzu.